Kaixo ikasle, ohikoa da batxilergoan zein unibertsitate ikasketetan matematika arloko zenbait irakasgaitan ekuazio sistemak ebatzi beharra. Eta hau egiteko baliabideetako bat gaurkoan azalduko dizueguna da Kramerren ebazpen metodoa. Metodo hau azaltzeko bideo honetan sistema matrizeeran nola jarri eta hau Kramer metodoaren bidez nola ebaztenen azalduko dugu. Izan ere, ekuazio sistemak ebazteko guztiontzat ezagunak diren ordezkatze, berdintze edota laburtzen metodoa zenbait kasutan, batez ere, bi ez ezagun baino gehiagoko ekuazio sistemetan oso luze eta astuna izan daiteke. Horren bestez, Kramer metodoa matrizen determinante bidezko garapena duen hiru ez ezaguneko ekuazio sistema era azkar eta simple batean ebazteko oso erabilgarria izan daiteke. Baina, nola ebazten da ekuazio sistema Kramer bidez? Adibide batez azalduko dugu, ulertzeko errazagoa izan dadin. Jakina deneran, hiru ez ezagunek osaturiko sistema askatzeko hiru ekuazio behar dira, adibidez, xai eta zeta ez ezagunak dituzten sistemak askatzeko. Kontutan izan behar da, ordea, ez dela derrigorrezkoa ekuazio guztiek hiru ez ezagunak bere baitan izatea. Ekuazio sistema hau matrize bihurtzeko, lehenik eta behin, matrizeko zutabe bakoitzari ez ezagun bat esleituko diogu. Era honetan, apurka ekuazio sistemako koefizientekin matrizea osatzen joateko. Hau da, lehen ekuazioan xarekin doan koefizientea bidenez, balio hau txertatuko dugu matrizearen bat posizioan. Irekin doan balioa -1 da. Beraz, balio hau bat-bi posizioen joango da, eta azkenik bat-hiru posizioan lehen ekuazioko zeta koefizienteari dagokion balioa ipiniko dugu, hau da bat. Jarraian, prozesu berbera errepikatuko da bigarren eta hirugarren ekuazioekin. Sortu berri dugun matrize honi, matrizea deituko diogu. Aldagaiei dagokien matrize sistema osaturik, segidan, ekuazio sistemako emaitzei dagokien matrize osatuko da. Nola ez, orden zuzena mantenduz, honela. Matrize honi aldagai azken matrizea deituko diogu. Garapenarekin jarraituz, aldagaiekin osatu berri dugun matrizaren determinantea kalkulatuko dugu. Dakizuen modura, determinantearen ebazpena ondorengo hau da, eta honen emaitza 5 da. Determinantearen balioa 0 ez denez, sistema bateragarri determinatua izango da, eta beraz, gure sistema ebazgarria da. Kramerrek ebazpena burutzeko ondorengo pausoak emango ditu. Aldagai bakoitzaren determinantea sistemaren determinantearekin zatutuko da, emaitzak lortzeko. Beraz, sistemaren determinantea kalkulatu ondoren, aldagai bakoitzarentzat dagokion determinante desberdin bat ebatzi beharko da. Itxaz ezagunari dagokion determinantearen kalkula burutzeko, adibidez, aldagai azken matrizearen balioak sistemako matrizearen xaren koefizienten zutabearekin ordezkatuko dira. Honela. Determinantea lortu eta gero, Kramerren formula jarraituz isa ez ezagunaren balioa kalkulatuko dugu, jarraian ikusten duzuen modu honetan. Isarekin egin dugun bezala, i eta zeta aldagaien kalkulurako prozesu berdina errepikatuko da. Lehenik eta behin, emaitzen matrizearen balioak aldagai ez ezaguneko zutabengaitik ordezkatu, eta gero, jada esan dugun modura, determinantearen kalkulua burutu. Beraz, Kramer metodoaren bitartez ebatziriko gure sistemaren emaitza isarentzako -2, irentzako -1 eta zetarentzako 1 balioekin osaturikoa da. Espero dugu azalpena baliagarri izana, ekuazio sistema Kramer metodoaren bidez ebazteko. Eskerrik asko bideoa ikusteagaitik, eta zalantzaren bat baduzue, arazorik gabe jarri beko komentarioetan, eta gogoratu, asko ikasi eta hobe euskeraz bada.